manifestua bat ematik zen, eta esan duzu zer den manifestua eta dana, eta pentsatu nuen, eske galdetuko diate zergatik manifestua, orduan, bueno, badoa aurretik nik ze pentsatzen dudan dela manifestua bat, ez da ikatiko. Manifestu bat da, esanguraz bete nahi den aldarri bat, gai, arlo, eremu batean, non esan nahiak kerratuz doazen, eta errealitate berriak isilik ere garrasika hasten diren. Manifestu bat da, zure garaiaren eta zure gizartearen arrazoiaren aurka idaztea. Leiho bat zabaltzea etorkizunera. Eta bapaz. Ezinezkoa dirudiena, ahalezko bihurtu ohi du feminismoak. Ontologia berriak zorraraziz eta aitortuz etengabeko ariketan. Emakumeari ezetz esan eta esaten dioten emakume burujabea, norberaren geladuna, umerik bai ala ez edo noiz erabakitzen duena, guraso bihurturiko ama, mestizoa, beltza, lesbiana, transgeneroa eta gainerakoak batera ala ez doazenak. 21. mendearen hasieran, etortzea dagoen historia baterako subjektu berri bat sortu da. Andre Sarra. Andre Sarra, hainbat emakume adinekoren galderen, gogoeten, arduren, mozgartzaile lana egiten ari da. Kezka horiek hausnartu, kezka horiek mamurtu, gizartera edatze aldera. Andre Sarrak aro berriak iragartzen du. Mundu orekatuago, osatuagoranzko bidean. Mundu horren sustraiak ondo ezagutzen ditu. Bertan ditu hankak ezarriak, haien tamainan ardazten, ostertza ongarritzen. Mundu hori da berak habitatua da, denaren eta behar lukeenaren arteko menturan. Andre Sarra denok berdin egingo gaituen sokadantzan, aitzindari, aurrendari, sortzaile deliberatua da. Geroaren asmatzailea, litekeenetik nora ezekoranzko iraganbidean itxasarri.